japonesa. Franco ha muerto.
Euskadi Askatasunak 2006ko martxoaren 24tik aurrera ekintza armatuen etenaldi iraunkorra abiatzea erabaki du. Esango dugu, esaterik izango dugu, Kantauri Logian herri eske bat dago. Etorkizuna Euskal Herriaren izango da, aberria borrokatu. Bietan jarrai. Gora Euskal Herria eskatuta, gora Euskal Herria sozialista, JK independentzia eta sozialismoa lortu arte. Euskal Herritarrek bere etorkizuna, inolako muga eta eskusartzen dira hautatzeko hitza eta erabaki itzako. Alde orok, erdietsiko diren akordioak eta Euskal Herritarrek erabakitako errespetatzeko Etak bere jarduera armatua behin betiko amaitzea erabaki du. Etak Espainia eta Frantziako gobernuei dei egiten die, gatazkaren ondorioei konponbide ematea helburu izango duen elkarrizketa prozesu zuzena zabaltzeko konfrontazio armatua gainditua izateko.